Konpromiso dokumentu hori lantzeko azteko egin genuena zen bestelako konpromiso ereduak aztertzea, eta azterketa horretan oinarrituta zehaztu genituen edo adostu genituen gure konpromiso dokumentu horrek izan beharko lituzken ezaugarriak. Bai, eta gure ustez importantea zen gure konpromiso dokumentu horrek lau ezaugarri hauek izatea. Batetik ikusten genuen izan bartzula zeozer laburra eta zeozer argia. Bestetik ikusten genuen baita ere dokumentuaren hizkera importantea zala hurbila izatea, hizkera hurbila eta ulerterraza izan bartzuela hizkerak ere, zintzuela izan oso hizkera teknikoa edo akademikoa, ez? Izan bartzuela hizkera ulerterraz bat, baino era berean sortu egin un dokumentu bat izera serioa zeukan, bai? Ba seriotasuna transmititzen zuena ere, ezta? Garrantzitsua, dokumentu garrantzitsu bat. Bestalde batetik ikusten genuen dokumentuak nahi genuela izatea izaera politikoa. Izaera politikoa ez izatea dokumentu bat izaera juridikoa edo teknikoa zeukana soilik. Izaera politikoa zergatik, pues, nabarmentzeko ere berdintasuna arazo politiko badela. Bai, eta hori ere argi geneukan. Eta azkenik, iruditzen zitzaigun interesgarria dokumentuak bizat izatea, zati bat aurkezteko bai sarea zer den, eta beste zati bat konpromisoak jasoko zituena. Bai, orduan, behin ezaugarri hauek adostuta, ez zitzaigun gehiagik kostatu ezaugarri hauek adostegi esan, adostasune handia zegoen honen inguruan, ba, ezaugarriak adostuta, saiatu gara, konpromiso dokumentu bat eraikitzen ezaugarri hauek erantzungo diena nola bai.